dakigu orduan zer diren salmoak? Nik. Jainkoa goratzeko konposizio poetikoak. Da zer gehiago? Kantatu egiten dira. Oso ondo, Virginia! Ai! ¡Me has mirado a los ojos! Boink. Badakizu zer den hori ez da? Pelota. Eta? Nola dago gaur gure Jose Manuelito? Oso ondo! Mari Nieves eskerrik asko eta barkatu. Jose Luisekin partxiz partida botatzenen nintzen da behan dutu. Ah, lasai! Ni izanezkero, honezkero 20 salmo kopiatu ditut. Jose Manuel, nola eragiten diozuzuk kubileteari? Kubileteari, nik denok bezala. Jose Manuel, suave! Dale, Jose Manuel. Jose Manuel, a ber, salmoekin ari ginen. Bai, barkatu. Bueno, gaurkoan, proiektorea ekarri dut, lauren artean, bat, bi, hiruron artean, salmoak abesteko. Jose Manuel, entxufatuko didazu hau nere. Entxufe. Ez da gizatik iten don barre. Izajoa gaina ez da kontuatzen. Zaila da asunto, porque hemen ez dago entxufeik. Ui, ez da pareta, Jose Manuel, pupitrea da. Ezkerretara, cariño mio. Hori da, ezkerretara berriz ezkerretara, eta zuzen. Hortxe. A la primera! Oso ondo, Jose Manuel. Santos, itzali argia. Bai. Bueno, guztiok dakigun bezala, salmoak kantatuz, abestuz, egiten diren otoitzak dira. Sartu salmoen karpetan, Virginia. Bai. Lehenengo salmoa. A ver, Mari Nieves, nik ez eta oso ondo ikusten, baina nire ustez hau ez da salmoa. Ez eta salmoa, salmoia da. Pasa hurrengora, Santos. Bai. Bai da, uste dut artxiboz konfunditu naizela. Pasa Hau ere ez da salmoa, Argia joan da, Jose Manuel. Esaten un banik bai inun xamarra ikusten nula. Lasai egon, Txemari deituko diogu. Sartu dadila, Txema! Txema hemengo bedela da. Dena konpontzen du, 1000 arregloz. Nik ere, gustora eskatuko niokoe arregloren bat. Aber ez da nere estiloa, baina gizona da. Atzeaka bat emateukun bitolarri bat. Efectivamente, fusiblea da. Aldatu egin beharko zaio. Ez da fusible. Denboratxo bat beharko dut, inporta espadaizu hementxe geratuko naiz, Gu klasearekin jarraituko dugu. Rotia, ikasu Marine bezei. Proiektoririk gabe, salmoekin jarraituko dugu. Betxu, utxula piko bat jarri du edonaziontzako. Santos! Nik ez dut ezer esan! Eta zeinek hitz egin du? Espiritu Santoak? Nik ez da indet eta nik esan dut. Ja, baina eski Jose Manuel, zuk asko jartzen nauzu. Estimatzen zaitu dala, Jose Manuel. Asko estimatzen zaitut. Asko. Jufi! Hogeita zazpigarren salmoa irakurriko dugu, Davidena. Bai, pega. Jainkoa da nire argia eta nire ablazioa. Salvazioa, cariño mío, salvazioa. Bai, noren beldur izango naiz, jangoikoa da nire bizitzaren despentsa. Defentsa! Coño,
Zerk eragingo dit gargara? Dardara, Jose Manuel. Dardara? Dardara bai, dardara esan du itxuputa izatorra! Entzun aldazue hoi. Generalak entza aztu zait. Kafa.